Eguardion ikusentzule. Eguardion ikusentzule guztiok. Hementxe gaituzue gaur kontan CaixaBank, Udara CaixaBankek torneoko beste jaialdi batekin, Latasatik zuzenean gaur. Jada prest lau pilotariak aurkezpenera. Gaur gorriz Andrea Aldaregia eta Ane Mendiburu izango ditugu, urdinez Maili Barrokal eta Naro Agirre, eta epaile lanetan Maite Ruiz de Larramendi, musika. Txapak gorri. Atera da, eta Andrea Aldaregiak emango dio gaur kontan hasiera jaialdiari. Esan bibikote hauek aurrez partidu bat jokatua dutela, ligilako jok partidu bat, urdinek jada puntu bat lortua dute, eta gorriek berriz, ez da partida bikaina jokatu, azkenean punturik gabe geratu ziren, eta gaur horren bila joango dira. Partida hasiera. Partidari hasiera eman zaio, eta hortxe ari dira lehenengo tantorretan neurriak hartuz pixka bat boteari, azkenean Mailik gehiago arrutu eta gora bidali du, bat eta utxekoa gorrientzako. Eta nire ondoan, Iera Agirre Iturriaga, egunon, eguardion. Egunon, oiana. Bueno, hementxe diteu gaur protagonistak, ezaguna, frontoi ezaguna, bertan entrenamendu lanetan askotan aritzen bai gara, Andrea bertakoa izan da bere frontoia saliteke, ondo ezagutzen duena, beraz, aitzakik ez du alde hortatik, zen nola ikustezu gaurko partidu hau, zera hontan. Bida, gure aurreneko bi partidu jokatuta duzko eta bi izan dira tarerio, ez? Eta egi esan bitan asko sufrituta, bereziki Maili eta Naroan anez, asko jokatu zuen, Maili, bueno, bere joko ateatzen duen ba, beste abiadura bat ematen dio pilotai eta zulo hundien dezaken pilotari da, ez? Eta Ane eta Andrean kontrane sufritu inginun, ez? Asko jokatu zuen, batez Anek sekuleko partidu egin zuen, horratzetik seguru ikaragarri dela erakutsiz, eta Andreak defentsalanen beti bezala, ez? Sekulako lan egin ez. Orduan, bueno, lau pilotarik berea jokatzen balin badue, partidu oso nahi ikusi dezakeu gaurkoan eta ikusiko gu, ez? Zen hausitzen den, igual erasoan eraginkorrago Maili bera izan diteke, baina Andreak defentsalan haundi egiten duen hortan, bueno, beti jartzen ditu arerioak bat gehiago behartze horrekin, ez? Hortxoa, bigarren tanto lehiatua mugitua izan dute, eta azkenean Mailik zabalean luze jarrita, Andreari ezinezko entzaio bat aurreneko tantoa urdinentzako, banakoa markagailuan, eta pelota aldatu aldute? Bai, nik uste bizitxegoan bile, ez? Maili beti saketek mine egiten duen pilotari da, aurreneko sake horrekin. Mine indezakena, eta beti saiatzen da, ez? Pilota bizitxegoa ateatzen, balin badago eintzat aukeran. Sakea erantzun erramandio Anek eta erasoan dabil Maili. Anek, atzera. Luze bi atzerariak, peloteoan, ezkerre atera Anek, Mailik bazartu hor luze atzera Naroak, erdira Anek etxi eta moztu bien artera, Mailik ekarri du, Andrea aukera zabalera jarri du, ekarri Mailik, Ane hor da, txokotik atera, pilota zailak izaten dira askotan hor txokokoiek, ekarri pelota zailan Andreak ere beste moztu Mailik, ekarri Andrea bipareta, baina antzemanen dio Anek
hor da Zabaletik txokora bidean jarri du Anek, iritsi bakarrik ez, gainera kontraerasoan berak egin du tantoa. Bai, eta gainea inbartzen modun ez, azkenen ez bakarrik hoxe ez, aiatuta, baizik eta hor dejada hori efektuak ininez ez, eta efektu hori eman dion momentutik, Naroa urruti xamar gelditu da pilotatik. Hortxe 2-1 markagailuan, gorrien alde, sakea baztertu entzaio, eta tanto zuzenean Andrearentzat 3-1 gorrien alde. Bai, Andrearentzat, beti esaten duna ez, etxen jokatzak ditun alde honak eta alde txarrak ez, betikoa da, motivazio aldetik beste puntx bat izaten duzu, aldi beren presio hori ere bai ez, herritar ezagunen aurren jokatze horrek orduritasun estrabade sortzen da, hori kudeatzen jakin behar da ikusko du gaurkoan. Andrea nola moldatzen den. Atzera Magik, baztertuz, Anek, ezkerrez atzeratu, etxi Naroak, atzera Magik indartxu, baztertu, karri Anek, primera gainera, Andreak, txokora, zabaldu Naroak, hor da Andreak, karri eta baztertu, Naroak, atzera, indartxu, aukera Magi, atzera honek ere boleaz, Anek ez eta iritsi. Bolea ona du, baina... Bai, ona dauke bolea eta azken aldin oso konfiantza hundik imenio egia da nahiko pasatako pilota zeukela ez. Ia buruz gain pasatu do pilota horrek eta etzen erosoiotako pilotaka da. Salto hainez eraman behar izan du, eta ez da iritsi frontixera. Egia da horrean aurre xamarrea etortzen dela eta asko babesten dula aurreko joko hori. Baina egia da Magire pilotari luzea dela ez, eta ikusten bado ane oso aurren daola, askotan indezakena da ez, atzea jo eta ane buruz gain pasatzen saiatu hor kontu zibili beharko du ez, egia da. Jokalditan arriskua daukela Magik, baina jokaldioek igual Andreak kurritzeko modun edo moldatu ditekela, ze bestela horratzen Magik mina indezake ez, pilotari luzeare bada eta indartxu ez, eta hor, arrisku gehiago ikusten diot, atzea jota hor mina indezakela. Sakea dago ere, baztertu ekarrianek, iritsi da, Magiri baztertu dintzaio, Andreak, zera baztertu karri, Naroak. Anek, pilotara baztertuz. Magik, zabalera nahita luze, hemen da. Magik, atzera berriz ere. Naroak luze. Anek ere bai, Magik launtzea eta da, atzea honek ere. Naroak, etxi bien artera Andrea sartuko ez, baztertu entzaio, azkenean ezin izan du eman. Bai, desente sartu da horrez, nik uste Anek berak eskatu diola, Andreantzate etzen, baina beti atzeaka eta ezkerrakin horrezke pareten sartzen denoik ez diarrexak izaten ez, eta nik uste berak ustezuna baino gehiago sartu dela azken momentun ezker paretan ez. Hortxe, Naroak lortutako tanto horrekin, aurretik jarri dira urdinak, 4 eta 3 markagailuan. Mailesakera luze, oso luze, baztertuta gainera, pelota zailea atera du, baina kanpora joan zaio. Sake hori, sake erantzun hori Aneri, eta sakez lortutako bigarrena du Magik. Eta horre aldea markatzen du ez, azkenen saketik gaizanen bizpairu tanto iteko, hortxe markagaiundan alde hori ez, sakez bidauzken hor da, 5 eta 3 aurretik ez, eta hori aurrelari bat entzat abantaia hundi da
tantoa jokoan jarri eta tanto lortze hori, ez? Eta nek hor, lan gehi eukiko do gaur, ez? Saketik hasita oso sakatzaile ona delako Mai. Maiek aukera zabaldu, ez nahi bezala indartu Bipareta Andreak ekarri Maiek, Andre aukera zabalera luze, ekarri Maiek boleaz, atzera Andreak hemen da Naroa korrikan, eta iritsi egoalda, ez da iritsi, ozta, eta tantoak horri. Horre pilota aldatzen da biltze eta ez dakite nik uste Andreak eta nekin dituen tanto guztik urdinen pilotak egin dituela, ez? Horre egia bizixoa dela, Mai sartzen den miniten dula, baina aldi berene hanek ematen dionen eusten dio, ez? Pilota honekin berriz motelxeagoa da eta azkenen nik uste Maiek berak hartzen dula pilota gehi hor aurren, ez? Orduan ez dakit usiko baina ez dakit ez den kasi egokigoa beste pilota bikote gorrintzat. Atzeratu Anek. Jaitzindu gehitxo Naroak pilota hori. Ez dakit motxantxen gelditu zaion da muzteko erabaki hartu duen. Bai motxantxen uste gelditu zaiola eta azkenean bera txapara jontzaio. Bai, beti aipatzen duna, baina hemen txapa aitzeare ohiko izaten da entrenamentu asko egiten dituguk datasan. Aipatu behar da gure entrenamendu zentrare badela, ez? Eta hemen ditzen gala entrenatzen eta beti esaten dula, ez? Txapak nik uste zentimetro bat gora badula eta askotan ohikoa da hemen txapa soinua hitza. Luze Anek. Naroak etxi, Andre sartu da, atzera ezkerrez, atera du Naroak, aukera Andre antzako, horretzaio nahi bezala atera, atzera Anek, ezkerrez indartzu, Naroak, luze, atera da launtzera, bien artera, Ane hor da, Naroak, luzatu, bi atzelariak, jaitxin, Anek, ekarri, Maiek, Anek, atzera, Naroak bolea zerantzun, Andreak aukera, moztu, Maiek, ondo atera du, Anek, luze, txosta eren dio, baina ondo eta zaio, bazartu Naroak eta ekarri Anek, zera, bolea zerantzun, atzera Maiek berriz ere, mendane, tira indio, baina ondo moldatu da. Dejada txokoan Maiek eta ekarri Anek, asko aida muitzen atzea aurrea, tanto honetan, Ane, boleaz. Azkenean Naroak luze jarri du eta zen izan du bolea hori. Bai, binorekin lanare bazen pixkate ez, tanto hontan Ane asko ibili behar izan da, alde batetik bestea, hor azkena botadun dejada Maiena oso nahi izan da, eta alare iritsin da ez, erneze hortan. Horre nik esate izotena, iruditzen zaite, bai, pilota honekin, igual Maiek ez zula inbeste miningo aburuz gain pasatzeko eta zaioga dela, baina pilota asko hartzen dula ez, eta, beste pilotakin pixkoa pasatzen zuen, eta nik uste ez duela aldatu ez? Ez dut ikusi. Ez dut ikusi, a ber. Ikusiko tanto hontan, igual bai, baina. Karri Naroak. Anek aukera, luze. Bai, bizitxoa dela esan dut ez. Eta hori ez, tanto berriz ez, nik uste hortaz konturatu beharren daudela, pilota honekin beraiek aitiela tantoak egiten ez. Ane gaina aspaldien esan behar da, pelota bizi atatzaiola eskutik eta bai aprobetsatzen. Eta guantxe ez, Anek berak esan dio Anderari pilota berdinekin saitzeko ez, eta hoxe, nik uste. Eskundo sartzaiola. Bai, eta bestekin azkenena Maiek pilota asko hartzen zuen ez, eta Maieri pilota uzten badio oso, berandu baino lehen bukatzea normalagoa da. Hortxe seina marka gailuan, berdinketa eta Andrean sakea. Naroak luze erantzun dio
Anek zeratu baztartu, baina ondo eta zeio atzera berriz ere biziatat zeioan anei, espaldien hor. Bai, normalen eskutako minekin da ibili izan da, beti izaten da hortxe ez. Hor pena da, batzuk eixo esburtzen duela eskutatik, anebitako bat izan da guain arte. Azken aldin gustorago da bile, eta hori nabaritzen da ez, eskutik grazi gehiokin ateatzen da pilota, berak gehiago mandieza joke pilotari, guain bezala xe, eta hori, klaro, atzelari bat entzat, tartekan hausitzea pasatze hori gero kantxan nabaritzen da. Bai, atera launtzea, moztu, hane prest da, karri dejada txokoan, eta hor, bai, bien artean hor ondo botata, eta hanek asko ibiltzen nahi da. Bai, baina nik uste horre Andrea jo mardula, ez? Azkenen hane denata ezin da iritsi, ez? Eta gero, atzen ere, arraisko bado maik indun jokaldi hori beharren batzea botatzeare, ez? Eta horrerne onbarko do Andrea, hoxe, aldela aurreko pilotaik bere gain hartuz, ez? Bestela bin arten tartea hundie geldituko da. Azpiaztuiko sakea erdi-erdira ondo erantzun dio, hanek. Ezkerrez, aukera Andrea antzako bain, ipar eta baino maili hortxea, moztu, hanek. Erantzun ondo, Aroak, atzera, pelotoka da erra, baztartuz, ekarri hanek, maik, atzera, ezkerrez, airez sartu da baino. Bai, baina horretik ez, azkenen guain txokoko dejada hori kuburritza joan da pixkatan ez, eta horre Andreak inbarko luke pixkat oso zabalen gelditzen nahi da, eta zabalen gelditzen zanen bide ematen duzu ez, azkenen ezkerra egiten zanen ez zabale gotatzeko arrisko bat dago ez, baina oso tartea hundi uzten balen bada bin arten, hori guain bezala ez, dejadan arrisku nane aurreatuta gero buruz gain pasatzeko ez. Beste tanto bat, urdinentzako, 8 eta 6 markagailuan. Sakea da, eta saketik beste tanto bat, 3 du, maik, sake ona, hau ere. Bai, aldetxo hori ez, esaten duna beti berriz beste sake batez 3 badauke ez, eta hori, hoxe, 3 tantoko aldea markagailun, da 3 ikre sakez. 9 eta 6, maili sakera. Hau ezker honatik gehiago hartengo zaio, baina ezkerrez jarri da. Ez du nahi bezala eramaterik izan hanek. Bai hor, konfiantza igual gutxixokin ez, egia da oso restatzaile ona dela, ongi moldatzen dela normalen hemen azetik, baina saketik, egia da sake ona dula, baten bat oso ona izan dela, baina bestek nik uste eramateko modukoak baziela ez, eta hor, ez da eskuen ikuste behar bezala sartu azkenekotan, eta hor pixkat konfiantza restoan galduta bezala, Eten aldi askatu dute urdinek. Eta garrantzitsua da ez, restoan duda gutxi izatea maikin ez, pixkat ikusten bazatio gaina duda hortan zaudela berarea ziten da, sakeare aldatzen hasten da, eta usten dionez, sake horri. Bai, partiduko alderik handina. Momentu enten, lagutantuko aldetxoa lortu dute urdinek. Momentu honen eskatutako etenaldien, ikuste etenaldi taktikoa ez, azkenen pixkate erreskan lagutantok mozteko bide bilatu nahi izan dula Andreak berak geldialdi horrekin, eta lortzen duen. Hau, erantzun dio hanek. Zabalera nahi eta zabalegi juntzaio naroai zabaleko jokaldioi gustoko du, baino Bertxu botatako, baina zabaltxo. Berez beste pelota hartzea erakido, Andreak pelota aldatu do. Hanek, ez dakit Andreak zan guztua haiko lakta. Sakea Andreak, maik erantzungo dio, pin artea moztuta, ekarri du hanek. Aukera sota manozatzera maik, boleaz Andreak, ekarri maik, atzera maik, hane hor da.
Tikitaka aurregalde hortan. Poti boleaz. Bikai erantzun, Anek atzera, azpitik erantzun bikaina eta atzeratu Anek. Anek atzera. Biazalaren peloteoa. Hau ikuste, pelota moteltxoa dela. Bai, aurrena eta duen pilota da, ez? Bai, ni uste baiet, bai. Atzera Magik, Anek erantzun. Geixo kostatzea hau moitzea, atzera Andreak. Denbo gehiago ematen du jartzeko, ez? Eta bikote urdine gorringatik esaten du sendoa dela, ez? Baina bikote urdine zesanik ez? Magik hor aurren sekuleko defentsa dauke, eta Naroare oso atzelari segurua da, ez? Orduan, bueno, bale lana aitea behartuko du bikote urdine, baina hori kei zulua bilatzeare Kosta itea, bai. zaie da. Kosta. Bine artea Andreak erantzun Magik, bazartu Anei, atzeratu. Dejada Anek, txokoan, eta ezin izan du Magik. Ekarri lan asko egin berra tantoa lortzeko. Bai, eta hortan ez, buru belarri aiko die, bikote gorri oso bikote sendoa delako, ez? Baina esan bezala, ber, lehia hortan ez, urdinek ez diatzen gelditzen. Goaingoan egia da, bueno, Aneko pixkoan hasi dula dejada horrekin, Magi bertan zen, baina berriz ezkerparetan asko sartu den pilota izan da, ez? Tantoa gorri, 8 eta 10, Andrea sakera berriz ere. Sakea da, erantzun Naroak, Andreak aukera, pipareta, baina ez da gutxi atera, hortzan Magi, moztu eta ekarri Anek aukera Magintzako, boleaz txikitzera joan da, atzera Naroak, boleaz Anek, Magi atzera, baztartu intzaio Anek, baina ondo moldatu da, zabalera Magik, baina txapapera bota du, ondo nasi dute tantoa, baina azkenean berak utxe egin da, tantoa gorri. Bai, horre, biparetak ensaiatzen nahi da desente Andrea, baina bipareta pilota honekin eta estilo hortan efektu gabe bipareta klasikoa esaten duen hori ez da batera eginkorra ez, azkenen indarra galtzen duen frontona da modu horta eta pilota honekin inda. Orduan ikuste horre aldatu harko lukela pixkoat ez, gaina zeinei eta Magiri oso azkarra jatzen den pilotari da. Erasoa pasatzea askotan. Dejada Anek, Magi hor da, indartxu azpitik eman da zikoan ekarri du Andreak, atzera Magik berriz ere ezkerrez. Gantxua, ekarri Magik. Asko sartuko da. Bai, ekartzea nahikoa, atzeratu du Anek, luze Naroak. Anek, atzera. Bipareta nahaste aldera Naro, Anek beste bipareta bat Magik. Naroak atzera zabalduz, boleaz erantzun Anek. Zabaldu Naroak, hor da Andrea, dejada txokoan Magik, Anek atzera. Irriste egin du Andrea, baina baztartu egin du pelota hoi. Bipar eta berriz ere hau geixo atea da, baina hor da Magi. Bai, nik uste ezin duela utzi pilota honekin ez. Ez batak eta Ez lauek hor aurrena aixea jatzen die. Eta orduan bueno, haustea zailegoa da pilota honekin. Engainatu ezean, zaile. Da hortxe, azkenean lortu du Magi, baina asko. Lan asko inberra dago tantoa lortzeko pilota honekin. Bai, lan asko eta tokin perfecto jarrikasi ez. Bai, behartu alde hundie hartu dula Andreak horrez, Magin pelotaka da oso nahi izan delako paraleloki jotako hori.
eta gero nire behartu dula ez, baina egia da pilota honek eskatzen dula zehaztasun handikin jokaldi egitea ez. Orain aldaketa egin zuten, pelota bizixeoa izango da. Magic aukera atzeratu, hau bizioa da. Eixo atatzen da. Eta Anek, adi, egon berko du hor. Atzera Magic. Aroak, atzera. Aroare horre eskubize, batzutan gozakaitzeixo, baina aukera dunen ematen aizaio, ez? Eta orduan horratzen, ez dago ez dare aginte makil argirik, eta hor nahiko pareko dijoare atzelarin arteko lehia hori. Atze horrek geixo ibiltzen nahi da, baina dejada horta bera joan da txokora, eta ez da iritsi nahi bezala. Tan Magic lortu du, dejadaz beste tanto bat. Bai, baina nik uste Magic irikitzen dolako zulo gehiago ez, azkenen Esko moitu azten. Hoi da, Anek ibili beharra dauke, baina Magic moitzen do ez, atzea luzego joktzen do, aurren hobekio ez, aukerakin dejada horrekin enazten, hane aurre aldea ekartzen, eta nik uste aldea momentu hortan hortxe da hola. Gehisaketik zuzenen mine egiten dula. Erantzun, sake horri Anek, Aroak, atzera. Eta Aroare atzetik oso seguro, horre, zagalea jo duen baten bat, erasoan baiatu duen baten bat, edo utxin duen baten bat, baina bestela atzetik sendo. Lan hainez. Luze bi atzelariak. Haitxi pelota hoi Andreak erantzun txokoan dejada. Eta hor bai asmoatu du. Dejada ona. Zehatza eta azkarra. Maien eskutik. Bai, eta modu beren desente dauzkeia botata eta hor mine iten nahi da, ez? Dejada horrekin. Batzutan arriesgatzea da, baina ikusita jokaldi ateatzen nahi zaiola, igual horxe kubritu behar da gehiago, ez? Eki da, gaitasune badule, Zabalen usteko eta hori, baina horrekin, bai. Baina batzutan ikusita zemin iten nahi den, igual. Jokaldi hoxe pixka beste aldea. Gaur, hor lortzen nahi da, konfiantzakin Maili, eta baitu lortutako batzuk. Zabaldu indu Aroak, gehitxo jetxi du hor Andreak atzerak etorri eta pelota hori, txapapera jontzaio. Geistea moztea junda baino. Bai, erasorako aukera gutxikin da bilere bai, ez? Azkenen ez da berdinez defentsana ditu aurko egiz jokatu, ez? Defentsana izanen gero erasorako bat eukitzezunen hortan asmatzea zaila izaten da, gaina beti, nahiko atzetik bai, eta zai edaba sensazionak bilatzea beti defentsan zaudenen. Zakeari ondo erantzun dio Anek. Luze, pilotka da ona Ane eskutik, bastartutakoa. Ekarri Aroak. Zabalera, dejada. Oso ona, horretzan behatzik ekabitzen. Nik uste maite berare txapa hotxan zaintzeola ez. Ikusita dudata dana. Bai, nik uste bai ez. Egi da hemen txapa jotzen dunen soinu garbi ateratzen dula ez. Orduan nik uste eraki ona izan dela, naiz eta egiten hortik ongi ikusi ezkeo ez dakit sartzen zen ez, txapa eta pilotan arten tokik etzeola ez, baina egi da hemen txapa hots garbi aitzen dela eta nik uste txalotzeko moduko dejada bota dula Anek, gaine. 10 eta 14 markagailuan momentu honetan. Atzera Anek, beste Aroak, aurretik atzera Ane berriz ere. Eta horra pilotaka da ona, oso ona. Bastartutako pilota hori ezin izan du Aroak ekarri. 11. Gorrientzako. Bai, oso pilotaka da ona izan da ez, horre ezkerparetan itxatxita hilden pilota.
Bai, ezkerrez biak ere lan asko deiten idea, asko baztertzen duen pilotaria dira. Bueno, Andreako ixez, sakete pixkoa geixio asmatzea falta, pixkoa bigarren pilotak adare hobea etortzeko ez. Egia da, akzidente eukizunetik, igual gehienak kostatzen zaion gestu esakena dela ez, hor mine. Jesus. Jokan dira, zailak harri du Andreak hor Zabaletik bipareta hori. Bazekin iristen zela, hor bota aurretik diego. Berak esan do ez, txukatan eri abisatu zerne, bueltatzetela ez, bai, Andreak zerbait bado defentsa lan hori da ez. Osta, baina ekarrianek aukeran indartsu zetorren pelota hoi. Gaintxoa, junda, ane baina ekarrin du Naroak. Inartea, adizion hor anek. Atzera, berrizek, tantua lasaitua. Bildu, atzeratu Naroak. Atzera, bazartu ingo zeo Naroai, ondo atera du, aukera Andreak. Atzera, hormaskoakin, maile atzera da launtzea. Bazartu anei, atzeratu. Asko gortzen nahi dare bai ez, pilotakada asko, pilotzen nahi erdi, pareko pilotakada asko. Tanto garrantzitsua, eta hor bai astindu du bazartzea gaina eta kastigo handia zen ja. Tanto gorra izan baita denantzat eta bereziki gorrintzat ez, defentsa lan handien behar izan duelako. Hori hitzen zaten ez, istripularrie izan zula eta, bueno, sekuleko lan hain dula bueltatzeko ez, azkenen berak bakarrik dakitzen bat ordu sartu behar izan dution gaur hemen eoteko, biebakuntza pasatu jo, lan ikaragarri egin do, eta guaindik oinaze batzuk badauzke ez, eta saketik bai besaten dula beti ez, hor molestatzen diola ez keinu gestu edo sakeko gestu horrek, eta igual ba hoxe antzematen zaio, baina esan nahi zut ba hoxe, goraipatu inain nula ez, erreixa ematen do, baina bueno, nik uste kasi beste inor hemen gaudenetatik olako stripu bat gertatuta gero ez gineakela pilotan jokatzen nahiko ez, horri bueno, ejon deiola Andreari baindun lan guztin gatik ez, gaur hemen eoteko bueltan. Hortxo, bazartu egin du pelota hori Andreak. Atzeranek. Dejada anek, ordan Mali. Ekarrianek, berez ere. Zabalera, Naroak, baina hortzen Andrea. Atzera, ordama. Dejada honek ezkutik eman da zutuana eta hor para joan zeioan eri mailin pilotakadorren bueltan. Bai, nik uste horre ez dela erresa ez, beti defentsan daudelako Ainanderak pixko pilotai erasan behar diola ez, horre, bueno, igual baten bat bera joan zaion hortan mozten hasita zalantza geixio. Bai, galdutako bat baka. Bai, baina bueno, hoxe ez, igual jesten hasi den hori eta igual horrekin daola pixko burun, baina nik uste erasan behar diola pixko pilotari ez, txosta jotzen oso ongi asmatzen duen pilotari da, hor zalea luzere botatzen badakina, hor du nik uste ja ikusita bamarka un pixko taldeiten nahi diela ez, eutxita bakarrik zaie da. Eta gai gehiago bikote honen kontra ez, partidu aurrea ateatzea, beraiek defentsa hondiko bikotea dielako, eta nik uste horre erasoan ez bakarrekane saiatu delako ez, dejada pare batekin mineten Andrea berak ere erasoan saiatu barra daukela ez, pixkoat aldatzen. Zabaldu, Andreak, zabalera, luze, Mali, aukera. Bai, hor kostatzen ari zaio jikitzea, bai, min hartu du Andreak. Tantoa jarraitzen du, dejada. Ekarri Andreak hori ere dejada guain txokoan Malik bai. Zai, raroa da, normalen ez do minkeinu ikiten, askotan iken duen jokaldi da gaine Andreak hori eta goengoan bai, alde geletara dijoa.
ez dakit. Bai, seitun ikusi da ez, Zabaldu. zerbait balin bada oso azkar altxatzen den pilotari da, hor lurrea botatzen denen ez, eta egi edare harrigarria dela ez, esan duna ez, olako bakuntza eta gero ere hola hiltzak antxan, eta ez dakit, bai, seitun altxatzea kosta zaio eta ikusi da, keinu indula. Bestela... Oso pilotari gorrare bada gainea eta utxik kejatzen dena, ez da Ez. minik gabe kejatzen nahiko, eta bai, hor zerbaiten abaritu izan do, jokaldi hortan. Hemen aldagelatatik buelta indu eta bueno, hor esaten zaintiratu txikin bat. Zaintiratun txiki bat nabaritu gote don iztarralden. Hor zabalea joan den hortan. Ez da harritzekoa, ibiltzen bezala azkenen lurrien ziliparia hondik eta gaina. Normala da, ez? Zaioak hemen irristatuta hondiken nabari da. Eta bordun. Ja, iurtzi batzuk eta eman da bueltatzeko monda. Nik uste baietz. Bai, momentu txarrare ez, azken esaten eginen, bueno, partidu buelta izateko ere, beharra zela ez, pixkoat Andreak hor aurren joku aldatu eta pixkoat desberdin jokatzea, eta goen justu garaitxarren naharitu izan do tiron hori ez. Ikusiko du, ateatzeko modun den, hemen aldagelatan die, hau laguntza horrez. Laister, izango dela bueltan, esaten dute hemenatzean. Bai, pena, herritarren aurren, eta gero partidu ere oztuiten da, azkenen gero ere egia da, ozture egiten dela ez, pixko partidu eta pilotarik eba, igual pixko piloteatu beharko lukea. Ez da hotza hondik, baina alare gorputza bero mantentzea hobe. Bai, azkenen geldialdi luzegi ere ez da ona izaten ez, gorputze oztu egiten da, sensazioak gero txarrak izaten die bueltarako, geldialdi luze xamarra delako, eta goen bueno, ez, pilotarik pixkoat peloteatzen hasita daude. David hartzen esan, udara CaixaBankek asteburu hontan bi jaialdi izan dituela, datorren astebururako ere beste bi izango ditugu, hilaren 15ean Leitzan arratsaldeko 6etan izango da larun batean, Iturriek eta Arrastia, Oskoz eta Perezen aurka, eta igandean berriz Arantzan Gomez eta Larramendi Barrokal eta Agirreren aurka arratsaldeko 6etan eta Aibarren ere beste CaixaBankeko partida izango da hilaren 16ean arratsaldean Aranburu eta Orbegozo Aldarigia eta Mendibururen aurka. Bai, ikusi marko ez, nola bueltatzen den, bai, 3 partidako jaialdi da, horre irantxia zagran lauterdiko bat jokatu garen gala, eta asteburu bete ostean, goizean, Areson, plazaz plazako beste txapelketako lehenengo jardunaldia, erantzi. Andrea, indartxu bueltatu da, erasoan, tanto honetan. Bai, bakarra mugimendutan ikusten abaritzen zaiola, gauzua da, hankageldin, pilotoik jotzeko bide izatea, baino... Bai, gestu ibilgerak ez da naturala. Pena, esan bezala, datorren asteburu bete datorrelako eta momentu honik inorrez da lesio hauetako. Bai, koko xamar ikustet zaio ez, nik uste horratzetik. Zea, etortzen nahi den hontan. Bai, partido mukera sufritu
Da, behiratu, esaten du aste hau dauke, baina egia da. Aste komplikatu dela, behiratu inbarko da, nola rekuperatzen den, hemen, udako txapelketak ere oidu ez, azkenen ezan margen handik, batetik besteare hasta rekuperatzeko, esan duen bezala partidu asko zaten dielako jarraien, eta ikusko du ez, gaur nola bukatzen duen, eta azkar rekuperatzea dauke. Hane, saiatzen ari da txokoan dejada horrekin, eta hor ez Zabalera ezin du, ia hortzen, baina dauke. Xura honik momentu honetan, Andrean lesio horrek jarraitzea nahiko du, baina ezin du. Bueno, partidu ere, ja, hogeita birabideen ez, gutxi falta den honetan, eutxiko dio, baina egia da. Ez jola bate sentsazionak transmititu ez, azken tantontan bertantzen hori eramateko arazo eskubiko pauso hori. Asko ez du izaten normalen eta eskubira. Sakea, luze, Magik, erantzun, Anek, luze Naroak ere. Biatzelariak, dejada txokoan Anek, atzera Magik, ikusten du Anek asko aurreratzen dela eta guain da gehiago egoeragatik. Eta saiatuko da. Bai, ez ziolaenari muzinen ez, azkenen bakarrik badare, hortxe aldun guzti nindo, baina egia da, zuegora zaien ez, azkenen. Bikote indartsu eta... Bai, talare... Baztartu eta tantoa anerentzat pelotaka da ederra, baztartu atzean asko itxatxi da. Hormara... Bueno, azkenene gero, esaten da ez, baina egia dena dare, tanto aberaxak zer ikusi handi izan bardula txapelketa honetan, kontun hartu txapelketako lehen bi sailkatuk pasako diela finala handi hortara, urrin Irun jokatuko den finala handi hortara, eta hemen aberaxak garrantzia handi izango dula ez, orduan gaur puntue zaie zinezko ematen do, baina aberaxa ona izan diteke. Sakera ere, Ane, ez dakit, ez du sekula ikusi honek, baina Andreak ikustea ezin dula, Sakea eta Zabaleko tejada hortara ondo iritsi da Magik, eta oain pelota astindu horretik. Arerioak urduri behintzat jartzeko balio do ez, Ane Lauterdin espezialista da, oso ongi moldatzen den pilotaria da. Sakatzaile, gaina oso ondo sakatzen da. Oso sakatzaile onare bada. Eta aurkarik behintzat tokiz pixkat urduri jartzeko balio do ez. Askotan lekuz kanpo sentiroa zio, moitu. Bai, urduritasun hori ez. Bakizu, baten aurka izala eta askotan hortan galdu eitea bat. Eta jaialdi maten bai ikusi nula. Eta Bizkaina, pelotaka da, botearen ondoren, eskumuteraren jodu Maienik uste, eta bere burua jodio bueltan, bizizetorren pelotaka da. Bere bururi eman dio ez, horre... Pelotak botein da, ez du eskun jo, ez nik uste eskumuturren jota, zuzenean aurpegin jodio. Eta bizi gainea, pelotaka da. Bai, Anek berak ja indar asko emanazion pilotari ez, eta horre... aiatu dela ematen zu, baina justu altxatzaion den horta bere bururi eman dio golpea ez, eta hoxe ez. Bai, momentuko golpe hori, suturrean ojo, bai. Minbera izaten da, suturren hori. Balonazo oitako bat jotzi zuen bezala ez, zurralden momentun, zurtxo hori minbera izaten da, baina hemen da maili ez. Eta bitantu gorrien alde azken hauetan, boito, publikoa Alderrebe xamar ez, dijoa, kaera, baina, publikoak emezido ikuskizunen saitzea, eta, hane saiatuko da. Aztartuan Zabalera jarri da ez hor erasora joan da
Pixkat erioan ez, haida azkenen badakire horre berta uzten bado eta erasora jotzen ez bado ba. Azkar hartu dezakeala kontraerasoan. Eta nahi kontatu diodan, aurreneko utxeitea izan da. Magik sake azpi-azpitik, motzean, Karrianek. Moztu, Anek ikarri, beste aukera bat Magintzako. Atzera. Naroak, atzeratu, airea sartu da, pixka molestatu dio Magik. Bai, ez da konturatu horrean, Bai, oain bakarrik gara. Dejada, txokoan bikaina, ane hor aurrian ere, arriskutsua da jokalditan, oso ondo moldatzeana atzelari izan da eta tanto oso politik eskaintzen egiteko. Bueno, puntua ateatzeko zaila izanen dela esan du ez, baina aberaxen bai eta gero hanen kalitatea erakustako ere bai ez, azkenen eta pertsonalitatez gustatu zait hartutako erabaki ez, azkenen ez da bera etorri, berak hartu du bikoten ardura, saketik hasita eta txalotzekoa da ez. Zukoera arte. Sakea motza eta erantzun, Naroak sake zaila eta du hor, txeka zabalean dejada, moztu Magik, Karrianek, Naroak, atzera, aire sartu da Andrea, atzera oain, Anek, Karri, aukera Magik, txokoan dejada hor da, boleaz, erantzun Anek horri ere, Naroak, atzera dator, sotamanoz ezkerrez erantzun, berriz ere atzera, zailo buruz gain pasadu hor, pareta itxatita, baina txalotu ez, azkenen ez da besteik, igual atxeden bat de, jaki jokuntan sartu dien, atxeden txo bat atzetzen txarra izango ez, azkenen bai, fisiko ikaragarri dauke, baina palizare ematen aizaioa ez, eta horre. Azken sakera Magi, 25-15. Sakeari erantzun, bai, goiak libratu ditu. Atzera Naroa pilotoka da ederra. Magik atzera luze, Andrea hor da, ekarri. Atzera Naroak, hemen da erantzun. Sotamano zanek defentsan eta hor sakoko dejada hortara ez da iritsi azkenean nahi bezala lan asko atzera horrela. Nabarmendu erra bere lana gaur kontan eta bukera hontan ala beharrez egin behar izan duena. 22 eta 15 azkenean puntua urdinentzat eta gorriek. Pena ez, nik hitze erabili beharran pena izango litzeke ez, azkenen beida 22-15 bukatu da partidue eta hori ikusita ez, Anek bakarrik jokatu behar izan dudula azkeneko zati hortan ez, eta horrek esan nahi dore jokatzeko bazeudela, partidu ezeola, eta horre hautsi dela ez, Andreak min hartu duen hortan, zoritxarrez. Eta berrize golpe gorra gaine Andreantzat ez, zuk rekuperazio gor bat pasatu duzunen, induzulan guztin ondoren berrize ez, mine sentitzea, edo zaintiratu hori sentitzea, gorra da. Orduan ikusi beharko da ez, zer dauken, ongi behidatu beharko dut, esaten ginuna batez ez, rekuperatzeko denbora gutxi da olako ez, urrengo partidue, esan duzun bezala 16 bertan jokatuko du Eibarren, ikusiko da ez, egia da Andrea horrez badaba urrezko suplente bate badabilela hortik, Maite dabile horrezko lanak inez, atzore ikusi zen. Bai, lanak eman zituen. Zelan ematen duen guainik aurre alde hortan, eta Han eta Maite, kote hundi ere bai, eta zuek prest
joan barko zu edozin delare arerioa. Ba, horrela, esan da partidaren gora berak. Gaurko irabazleak Laster prest ditugun setean galdera erantzuteko. Bai, oain protagonistak zer kontatzen diuten. Urdinek aurrena eta galtzailea gero zer dion Andreak ere. Bueno, neskak, zorionak. Bukaerarako partidue xelebra xamarra joan da, ez? Denetik eukidun partidu bat izan da. Egi da zuek zuen lana txukunta ongiten nahi zinetela. Aurretik ja diferentzia hundi ezola, mazazpita meikea irazten joan zate Andreak lesio hori izan dunen. Bai, egia esan partida oso arraroa. Ni hasieratik niretzan eroso sentitzen, ezkerra jutetzen ziten pelotak referentzia gadu iten da ezkerrez konfiantze gabe neon, baina esan dezun bezala, aurretik gindoa zen, gero Andreak mina hartu du, gero beste honek mina hartu du, danetik eukidu partidak. Hoi da ez, bukaeran, ematen zuen jain ezinuela, baina, hanek hor pixkoat estutu zaitu ez, bere gain hartu do partidue, eta, saketik eta ongi moldatuz gehi erasoan asmatuz, bukaeran tantotxo batzuk gehi inda, pixkoat beldurtu zaite. Beldurtu bendikan ez, baina egia esan hasieranian ezkertziarrakin da hor mozten da hola, tanto parea lortu ditula, oso ondo gaina, sakiak egunak atea ditu, eta, dana ondo kubritzen zen. Maili, hoxe ez, nik uste ongi zila partidu bezuentzat, nik uste ja sentsazioak garaipen hortakoak zila, baina gero pixkoat aldere bestu da dena, zuke hor pilotak adaiar bat hartu zu horpegi alde hortan, horrek pixkoat jokozkan pautzi zaitu eta hortxe ez, gutxinez bukaeran puntu garrantzitsu eta garaipena. Bai, nik uste hasieratik partidu oso garra izan dela, basikun Ane eta Andreak bi pelotari oso indartsu diala, defentsan oso ondo moldatzen dianak, eta lan egin behar ginoala, eta nik uste dute ni bentsat txispakin aditu naiz, esan erreixa frontoira jartzia, irrizta guite esan bebai asko, eta bai, nik uste dut hor bukaeran, Andrean lesin horrekin, eta gero ni nire golpe horrekin zurrian, pixkat igual bukaera izan da celebre, baina puntua lortuta oso guztu da. Ongin eskak, hasiera bikain txapelketari jokatutako bi partiduk irazita, urrengoan ze joku erakustatzen. Eskerrik asko. Neskak, bukaera xelebre xamarra joan zaiu, zoritxarrez egie da hasieran oso ongi hasitzatela, berdin dure askotan induzuela, gero egie da ja tarte bat hartuta zuela, beraiek Andreazuk lesionatu zaneako, eta azkenen naiztan gogotik saiatu zen ezin izan dela garaipen hori lortu. Hori ez, hasieran erdi arte nik uste nahiko parekatxu bili garela, tanto goiti, tanto beiti, sentsazio honekin ikuste dut bai Andrea eta baini, baina hori, ez dakit suerte txarraz edo, Andreako hor min hartu du, eta hala ere eskertu barra dioz bukatu nahi zuela partido, eta aukera mandigu hori tantean ere tanto pare bat hartzeko, eta ni hala ere sentsazionakin bukatzen dut, pena pixkoatekin, eta urrengo artea ber. Hoi da ez, Anes hori esan hartu zula bikoten responsabilidade hori, eta horri esker oso tanto politiek itez gain zuk zan duzuna aberaxen oso garrantzitsu den tanto kopuru lortu zula ez? Bai hori, ni pentsatzen nuen tanteak beti balio duela, azkenean ez dakigu ze pasako den oraindik partidu batzuk falta direlako, beraz alde hortatik konten. Andrea, pena izan da, justo errin jokatzen ezinen eta azkenen lesio hori ezakite zer nabaritu duzun, zu kontatu beharko zu ez, gehiago? Sí, yo creo que durante el partido hemos estado bastante parejadas, ellas iban un poco por delante, pero yo creo que nos hemos encontrado bien y por desgracia pues en un tanto que he hecho, se me han ido las piernas, he hecho el espagat, al abrir me ha hecho crack y yo creo que será algo muscular y no me dejaba correr ni moverme casi, pero Mendy, que es una máquina, pues lo ha hecho todo, podía jugar casi sola porque yo como no podía correr, ha hecho ella y gracias a ella hemos conseguido hacer unos tantos más, así que encantada de jugar con Mendy porque es una máquina. Ikusi beharko da Andrea, zer da hone iztar hortan, da rekuperatzeko denbo asko ikire ez daukezuela, baina lehen rekuperatzen zan da hurrengo partidureko ikusten zaitun bertan. Eskerrik asko.
Bueno, gaurko partidu azibentatua izan da azkenien, partidu politezikoen ez, bin aldetik, baina geho baldintzatu du bukaera hontan, naiz da aurretik zikoazten urdinek bukaera hortan, Xelebre xamar gabiltze, atzoia Mendigorreko erauntxikin ibili ginen, gaur hemen nahiko xelebre bukatu du ezakit eklipse marabilloso horren eragin penote gaudeina, baina egie da pena izan dela, Andreak berak mina hartzeak batez ez, azkenen lan asko indu gaur hemen edoteko. Bueno, espero du gerore egia da azkar rekuperatzen den kirolari dela, baina ikusi beharko da zer dauken, ez? Eta esan dituzun partidu guztioikei aurrein martzaio datorren asten, eta, bueno, ikusiko ez, nola moldatzen den. Bueno, urrengo ekitaldia jaialdia, hemen zuzenean datorren larunbatan izango dugu, hilaren 15ean Leitzatik zuzenean, atxaldeko 6-etatik aurrea, Iturriaga eta zein da? Arrastia, nago nire jan nastu. Oskoz eta Perezen aurka, partidu interesgarria aurra ikusten da, eta ze eskaintzen diguztuen, zaiongo gea, partidu horren zaiongo gea, torren larun batean. Besterik gabe, eguardion, egun bikaini pasa. Eta aurren arte.